zazpia mundua dago izarapea zerua Kaixo, Dani Debito de Vitoria Gasteiz eh, Vitoria Gasteiz, donde hacen la ley eta olako, bueno, txisteren bat eiteko asmoa nuen hasieran baina ez dakit oso patateroa galituko zela agian eta larun bat gaua izaki beste proposamen bat agian Obea, izan zitekeen, Guadalajara, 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 Guadalajara. Si Rebordino se fuera con otra, lo seguiría por tierra y por mar. Si por mar en un buque de guerra, si por tierra en un tren militar. México, México. argi eta kolore. Bueno, ez bakizu, izu, eh? Euskarazko teleista baten gaudenez, larun bat hauerako mariatxiak ze, ze bestela. Baina ez ezte zedu epentsatuko hau kasualideadeanik. Justifikatuta dago, bai, bai, justifikatuta dago, gaur zine miran, baules dokumentala estrenatzen dute, eta baules dokumentalearen bigarren parte luzean, Mexiko azaltzen da, eta baita mariatxiren bat ere bai. Eta beste dokumental bat ere estrenatzen dute gaur zinemira saiean. Margolaria, Oier lehen filma, da ez dakit txuri beltzian. Ba ez dakit Oier, zertan nahi margolari bat eta txuri beltzian, ba izan daiteke, baina ez dakit. Ni behintzat gaur aurkezpenea jungo naiz, estrenaldira margolaria ikustera, eta amaieran kantatuko dizut Oier. Beo todo! en blanco y negro, el vaso acaba siendo amigo mudo, oh, oh. Eta biarri gandea ez dago saiorik, horren bestez? Etzi arte aio, etzi arte aio, etzi punto peme aio.